zein da gure momentua hitz egiteko eta modua. Orduan, gaur Antxini eta Usue beren onduan izan da, ni gehiago etorri naiz ikastera, ezer esatera, baina ez da. Bai esan, asko ikasi dugula, Usuerekin ere baiz, gure urteroko historia, Antxinek esatzen bezala, ipuin bilakatzen ari gara, gure urteroko historio horiek batzutan, nahiko antzeko agertzen dira ipuinetan eta beste batzutan eraldatuta erabatez. Hori gertatu zaigu bi ipuintxo horiekin. Ongi etorri Puputalorekin, dakizuen bezala Pailason familia orditu zitzaigun Puputalore jaiota, eta haiekin ari gara ikasten, azten, eta nola egin hori modu zarbutxu batean. Baina gainera, Usuekin ikasi dugu Atxolorra zer den. Eta Atxolorra zer den berak esango dugu laizter. Baina, bueno, ongi etorri Puputaloren nahiko fidela da gure umetxoek baina izan duten bizitenarekin. Eta biziposan aldiz erabat aldatu du gure historioa, gure furgonetarekin, paposarekin abiatu ginen biziposaren bila, bidean gelditu zitzaigu matxuratuta, gu azarra bizian, aireportura iritsi behar genuelako, Txernobyldik ez etorkigun lagun baten bila, eta ez dut alarri, baina bidean, hor naturalutak ginela, gorka urbildu zitzaigu, bere guztilaurkian, mototzen amatxo itxututa daukaguna, eta turezitzaizkugun lagun ezberdinak, beti ere arazoak, ez dira lain arazo, guk ikasi dugurrekin, eta biziposa lortzen dela, denon artean bakoitzak duena, emanez jaiotzen garenean, denon dauzkagu gabeziak, denon dauzkagu gaitasuna, hiltzen garen arte, eta horiek partekatuz, denon artean lortzen dugu biziposa. Baina, hor Usuek ere bizkate buelta pare bat eman dizkigu eta aitortu egin nau, bibotea ere zuritzen ari zait, urteak aurrera doa, eta depresiotxo bat hartu nuen bibotea urdinduta nuelako, eta pintzelari ekin behar nuelako baita bibotea pintatzeko ere. Baina ikasi dut Usuerekin, bibotea pintatu ala ez, bibotea urdintzen zaigulako eta urteak aurrera doazelako berdin bizi behar dugula biziposa. Baina hobeto kontatuko dizue berak hori dena, eta gero, bilduma berri honekin kontatu nahi genuena. Nor gara bilduma jarri genuen martxa ume txiki-txikitzat, kartoizko edizio hauekin, horren dela urte batzu, nor gara izan zen lehendabizikoa, nor gara biluzik izan zen bigarrena, nor gara sentituz da oraingo hau, eta oinarrizko sentimendu horiek azaldu dizkigu maixuki, Usuan berri. Usue, zukitzelein eta nik entzuten.